Gerra aurreko poeta abertzale gehienek bezala, Lizardik oraino taxutu gabe dagoen euskara bateraturako joera du. Lizardik, Orixek bezala, bere euskalkia hartu zuen oinarritzat, Gipuzkera osatua. Eta gero, Gipuzkera horri, ahalik eta gehien, beste euskalkietako hitz, molde eta esaerak eransten dizkio. Bestalde, Lizardi euskal literatura klasikoaren zale da. Axular eta Etxepare ongi ezagutzen ditu. Literatura zaharretik jasotako hizkuntzaren beharra sentitzen du. Izotz ondoko eguzki, neguaren parre. Olerkariak noizbait, hiri gora zarre. Emeki duk itxaroz, piztu garailarre. Udaberri lamiak, larre hon batzarre. Behetik nator, ibarrak izostuta utziaz. Mendia jai ez dago, urrezko jantziaz. Haren barrea dadat, irrika biziaz. Gozatua baitu gaur, ezti bereziaz. Uda lehenak irria, oidu zoro ozena. Udarak, aragikoia. Udazkenak, bena. Negu gau oskarbien izotz ondoren aberriz, bakarra duzu. Denetan emeena. Bai bai dator urrundik, gabonetarako seme zaharra. Bidean, elurpe du oro. Etxeko zutondoan bizkortuz gero, ikusaren Espainien barreantza oso. Bai baitatza eria hoean. Erio, atzaparritxuzia lusatzen dario. Berpizkunde berria, maiteak jario, itzik ezin eta irria, hain ezti dario. Zagazti zola lotan, abar makurna azpil, zelaiek, orbelpean, ametxetan horril. Txori gaixoi ahaztu, kaulatzaren urbil, aizeinoa, lilurako txanduta dabil. Aranak mailaka daude, gorantz jarriak. Guztien ondarrean, laino urdin begiak. Izotz arnasa, agian, baititu eguzkiak, zer nahi tauparazteko, main zoragarriak. Ezkerralde horexa, eskuin, altzo muño. Non nahi euskal oihartzun urtzi mugaraino. Dabesa dan ja, ibarrak lainotan daudeno. Dabesa egun ja lagunok, geroak erengo. Aran eta muño gainez, aralarra handia. Euskotarren zaindari, Mikelen mendia. Koskak elur dirdaidek bil eta irudia, ametxe der mamitu hortzian geldia.